Arratsaldeon. Neri enkargu gau eman didate, Teodoro Hernandorena kultura edo historia taldearen lana dau, batez ere, hori azpimarratu nahi dugu, talde bezala funtzionatu degula. Talde hau, sortu genuen oindala urte pare bat, Zitzurkilen, eta lehendabiziko momentutik finkatu genuen helburu jakin bat. Taldeak gure historia, herriaren historia. Euskal Herriaren historia aztertu, sakondu, ikertu, osatu, geure ganatu, eta azpimarratu egiten dut, kaso honetan gauza asko ikasi ditugu, eta aldi berean herriari, zuei, eta mundu guztiari, zabaldu egiteko asmotan. Eta hori, hasieratik lortu dugu. Oda, orain dela 2 urte sortu zen talde hau, sortu genuen talde hau, talde irikia da, baina segituan hasi ginen, Zitzurkilen, etxe, sustraiek, horria, banatzen, boletin bat bezala. Eta orain dela urte bete konturatu ginen, gainean genuela, datorren maiatzean, 7an, Permari Otaino hil zela, orain dela 100 urte, mende horrena ospatu behar genuen, eta presaka eta korrika eta taldeak egin genion, hau, eskuartean dugun ekitaldi hau, programa hau, prestatzeari. Programa zabala da, luzea da, eta lehendabiziko momentuan, buru artean genduen, gu ez ginela gai, olako ekitaldi handi bati, heltzeko. Eta orduan, segituan orkestu genion udalari, udalak, goiti bera, onartu zigun, babestu gaitu, lagundu gaitu, eta gaur hasi, gaur ekitaldia hasten da, eta hemendik hilabetean bukatuko dugu. Hau da, aprilaren 16an hasten dugu, eta bukatuko dugu maiatzaren 16an. Ekitaldi osoa planteatuta dago, erabat lotuta Pelimarin bizitzari. Pelimari Otaino eta askotan ezagutzen ez dena Barriola, biak oso kontuan izan ditugu guk, Errekalden jaio zen, eta Argentinan, Rosarion, hil zen. Ekitaldia hasten dugu gaurko funtzio ederrenekin, eta bukatuko dugu La Platan, Amerikan. Badakizue, Errekalden lehenago esan dut, jaio zela, baina 3 urtekin Pelimarik eta familia etxebarriat eraiki zuten, eta Errekalde utzi, eta Karidadeko bentara etorri zan bizitzera. 16 urte hemen intzituen, eta Pelimarik joan beharra berak hori izaten du, joan beharra izan zuela Ameriketara. Soldauzka ez betetzeatik, gerra bat zeholako eta gara. Ni bizitza kontatzera ez nator. Baina Pelimarik hemen, Gipuzkoan, mendearen azkeneko hamarkadan Donostian bizi izan zen. Emaztea Donostiara izan zuen. Malen Alberdi bere emaztea Donostian jaiotakoa da. Donostian izan zituen 3 seme. Izan zituzten. Eta beste 3 Ameriketan. Orduan, ekitaldiak izango dira gehientzuna noski, Zitzurkilen, bai behian, bai goian. Eta
Donostian ere egingo dugu, hilabete honen azken aldian, ekitaldi guztien aurkezpen ofiziala Donostian egingo dugu, Michelena Kultura Elkartean. Eta ze ekitaldi egingo ditugun, normala den bezala, Pelimari esku artean baldin daukagu, bersoakin izango dute erlazio handia. 3 ekitaldi bintzat bersoak izango dira. Gaur lehenengoa. Mai inguruak, hitzaldiak, eta ekitaldirin erdigunea, zentroa, 7, datorren hilaren 7. Udaletxeak erabaki bat hartuko du, Pelimari herriko semekutun izendatzeko. Eta enua gehiago usatzera. Orain, haueri usten diogu, hemen 2 artista handi dauzkagu gure artean, bai Xavier eta bai Angel Marik, bien esku gelditzen da, gure aldetik ekitaldi benetan hasera. Zer ote dute Otainoren bertsoek hain maiteak, hain kantatuak izateko. Ez dago dudarik, atzerriko oroimena izan zela haren gogo eragile indartsuena. Sorterriaren sentimendu minberatua maitasun imposibleraino jaso zuena. 1857ko urtarrilaren 26an jaio zen, Zizurgilgo errekalden. 1910ko maiatzaren 7an hil zen, Argentinako Rosarion. Mendeurrena ospatzen ari gara beraz. Halako oroimina, halako Euskal Herri mina zeukan batek nola ezin izan zuen bizimodua hemen antolatu? Otaino liberalen aldekoa zen familiaz. Gehienak seguruenik karlistak ziren garaian. Bestetik, gerra karlisten artean jaio zen. Soldadutza sasoia iritsi zitzaionean, 2. karlistaldia abian zen. Otaino gaztea desagertu egin zen. Soldadutzatik ihes egitearren, seguruenik gerrara ez joatearren. 18 urterekin Argentinara iristea lortu zuen. Han ez zuen denbora luzeegirik egingo. Karlistadia amaitu zenean, desagertzearen konturik ez ziotela hartuko ziurtaturik, Euskal Herrira itzuli zen. Ez luzarorako ordea, ziur ez dakigu noiz, baina oraindik gazte zela, 2. joan zen Ameriketara, oraingoan nere borondatez, Euskal Herriari agurrean kantatu zuenez. Amerikara nua, nere borondatez, aspertu naizelako, hemengo izatez. Honetara ezkero, joan bihardet naitez, hemen gelditu dianak, ondo bizibitez. Agur nere osaba ta parientiak, adios adiskide ta lagun maitiak. Pena ematen ditzuek utzita joatiak, berriz etortzen banaiz ez itxiatiak. Ameriketako 2. egonaldia 1880an amaitu zuen. 33 urtez euskan beraz. Donostiara itzuli zen eta 8 urtean hemen bizi izan zen. Tarte horretan ezkondu zen eta 3 ume izan zituen, 3 mutiko. Bere berso sorta asko ordukoak dira. 1888an berriro doa Ameriketara.
han beste 3 ume izango zituen. Oraingoan 3 neskato. Eta gehiago etzen itzuliko. Joate hura etzen nonbait hain erosoa izan, Pasaiako portura lagundu ziotenei berak egin zien agurrak dioenez. Ez nua borondatez, beharrak narama, nerekin daramazkit, 3 meta ama, inork inguratu nahi, badu nere gana, pozik egingo diot, posible dedana. Aita semeak izeneko bertsoak izan daitezke Otainoren kantatuenetakoak. Ameriketara eraman nahi zuen espiritua, aitaren ahoan jarri zuen, bere sentimenduei indar handiago emateko nonbait. Badirudi, berak sentitzen zuena aitarengandik entzunda, bere gogoa lasaiago eta seguruago aurkitzen zela. Dena behar baizuen Euskal Herri kutxunetik Argentinako abentura saltatzeko. Lagundorik handanoi, gugatik hil zanak, seme hasi zaitugu aitak eta amak. Beti zure gidari izan du geranak, orain gurutze honen oinean esanak, ondo goguan hartu biaitu danak. Zu Ameriketara joatia hemendik, jaunak ala nahi badu, zer egingo detnik. Han ez tezu izango, aitik eta amik, baina etzera galduko, nora nahi joanik. Ez bazaizu astutzen, gaur hemen esanik. Seme izan goguan, zere gurasuak, eta uzten dituzun senide gozuak. Jaio zinan tokiko, mendita basuak, euskerazko otoitzak, edo errezuak, erakutsiak zure amatxo gaxuak. Iritsi da ordua, joan bihar dezuna, badakizu aitamak, hemen dauzkazuna. Ez dezazula aztu, gaur neri entzuna, izbaterako hau da, eskatzen zaizuna, izan zaitez nonaita, beti euskalduna. Gerra Karlisten ondoren, Otainok Euskal Herria ilun, minbera, puskaturik ikusten zuen. Haren herri kontzientziak eta sentira politikoak honakoa kantatzeraino estutu zuen. Alde batera nahiago nuke ez banitz hemen gotarra. Ameriketara alde egiteko arrazoietako bat ez ote zen izan min horrixe ies egin nahia? Gau eta egun hausiaz dago, gure Euskal Herri ederra, alde batera nahiago nuke, ez banitz hemen gotarra, mundu guztiak
auzia ikaratzen du, Euskaldunaren negarrak, saiatutziak balio ezpadu, zertako degu indarra. Hau da txoria garitartian, goxiak egon biharra. Hasieran esan bezala, Otaño liberalen tradiziokoa zen familiaz. Bere bertsuen gaiak ere jarrera politiko horri zegozkionak ziren sarritan. Esaterako, 100 urte lehenago gertatua zen Frantziako iraultza. Bertsolaritzaren tradizioan, nekez goraipatuko ziren horrelako gertaerak, gehienak karlisten sentirakoak behiziren. Ona Otañoren ale esanguratsu bat, Bastilla izeneko sortatik. Nola itxaso azerretua, inoiz bihurtzen dan apar, gizaberian altxatu zidan, hainbeste mila atzapar. Txikiak laster haunditu zidan, hartu zuten ian alkar, haundiak berriz eta nola ez, txikitu ziraden azkar. Frantziak daukan edertasuna, egun santu arek dakar, egun santu arek dakar. Urteberri izeneko sorta batean, urteari ez dio bat ere balantze baikorra ikusten, batez ere Euskal Herriarentzat. Entzun itzazue sorta hartako bi bertso, gaur ere hitzez hitz aplikatuak izateko lotsarik ez dutenak. Gizon eta herriak dabiltza bildurrez, elkar zelatatuaz, legorrez ta urez, itzederrak esanaz, barrendik gezurrez, zein dira de gaiztuak, bestiak bai gu ez, indarra nagusita, gogorrena juez. Indarra nagusita, gogorrena juez. Asko aurreratu da, baina zertarako, ezpada nahitasunik alkarren ganako, atzaparrak dabiltza bihurturik kako, bestientzat bezala Euskal Herrirako, ez tegu arrazoirik gutxin geralako, ez tegu arrazoirik gutxin geralako. Kubako gure anaiai izeneko sorta luzean, 37 handi, Espainiaren historiako une garrantzitsu batzuk kantatzen hasten da, bere sentira liberalari jarraituz. Laster pasatzen da ordea historia orokor horren barruan, Euskaldunen balentriak goratzera erromatarren aurka batik bat. Beren semeak hartzen bazuten, erromatarren morrontza, emazte eta alabentzako, seguru zetorren lotsa. Aitona jentzat hau pentsatzea,
aintzan saminta zorrotza, non naitasunen indarrarekin, altxarik beren bihotza, ondoren goak bizi zitezen, autu zuten eriotza. Behin ere bestek ez du izan du, Euskaldunak hainbat barren, zeinek ez daki zer gertatu zan, behin batez behoti barren. Orduan ere arerioak indarra handia zekarren, baina gehienak gelditu ziran, hilik maingu edo erren. Oraindik ere lengoak gera, askok ez ustearren. Guta guk izeneko bertso sorta luze batean, Otaino kontatzen du nola euskaldun bat infernuan agertu zen, eta nola berehala bidali zuten han euskaraz etzekitela eta. Zeruan berriz ongi etorrika hartuko zuten. San Pedro jaunak begiratuaz, maitatietan gozatxu, erantzun zion orain betiko, egin zerade doatxu. Goazen barrena, o euskalduna, atoz eskua ekatzu, hemen euskeraz hitz egiten da, talagunak zai dauzkatzu. Belaunikatuz jangoikuari eskerrak eman onduan, ikusi zuen nola milakak harrigarrizko doinuan. Gernikakoa irudi zuen aritz baten inguruan. Kantatzen zuten gure hizkuntzan, ara zer aditu zuan. Eta euskaldunak kontatzen du, guztiz unkiturik, Otainoren bertso hauxe kantatu zuela, Iparragirreren Gernikako arbola izeneko doinu famatuan. Gernikako arbolak zeruan du aita, honek bialdu zigun guri ondo naita. Biak behar ditugu bihotzetik maita, euskera ez da galduko zerutarra baita. Biak behar ditugu bihotzetik maita, euskera ez da galduko zerutarra baita. Otainoren bertso sortarik ezagunena, maitatuena behar bada, bere ale batzuk orain entzungo dituzuen limosnatxu bat edo mutil koskor bat izenekoa da. Beti samurtasun eta sentikortasunaren ikurtzat jo diren berso hauen azpian, eskarmentu edo oroitzapen lazgarri bat dago, gerratea. Gizon buru soil bizar zuri bat egoera penagarri horretara ekarri zuena, Otainok gaztetako txorakeria dioena, gerran ibili izana da. Mutil koskor bat itxu aurreko, zuela aldamenian,
Gizon buru soil bizar zuri bat, bimakuluren gainian. Kale ertzian ikusi nuen, inora ezin joanian. Tabera nortzan jakin nahiean, inguratu nintzanian. Limosnatxo bat eskatu zidan, jainkuaren izenian. Zerbait emanaz galdetu nion, alzan modu honen ian, jaiotzatikan alzuen alan gaitzak hartua mendian. Erantzun zidan ez, semia ez, nik indarra nuen ian, enuen uste iritsitzelik, honetara azkenian. Gaur limosna bat eskatutzen dut jainkuaren izenian. Eta jarraitu zuen esanaz, lehengo gerrate denian, ni aurren samarri biltzen nintzan, beti edo gehienian. Nekatu gabe aixa igoaz, aldapik luzienian, etzan burura asko etortzen, gualagen biltzanian, gero limosna eskatutzerik, jainkuaren izenian. Aitxorakeri asko egiten, da zentzurik ez da nian. Sinistu zazu hurau pasia, daukanaren esanian. Obiako da garaidan arte alegintzia lanian. Negarreginaz ibili gabe, gero denbora joanian. Limosnatxo bat bildu ezinik, jainkoaren izenian. Ni Soldoskara ez nintzen joan, eraman egin ninduten. Kordoban egin nuen kanpamendua eta Badajozen, Extremaduran, gainentzekoa. Orduan urte bete inguru izaten zen. Euskara hizkuntza altzan, askotan galdetzen zidaten, eta nik hartan maite nituen nire guraso, nire herriak, eta herrimina izugarria nuen noski. Eta nire eskutan zer eukiko eta Pelio Mari Otañoren liburua. Euskara hizkuntza altzan galdetzen zuen garai hartan, hau buruz ikasi nuen. Eta aitortuko dut, nire bihotza erdibitu izan duen lehenengo maite mina, Otañoren poesia hoxe dela. Bertsoen ohiko formatuaz gainera, errima bereko errezitapen luzeen zalea zen Otaño, segidila antzera. Antzerki grina ere handia zuen, Artzain Mutila izeneko opera baten libretoa egiteraino. Ona ba, Peña maitemindu zuen Aitona Gizagaixoa izeneko eszena luzearen laburpen bat. Udaberriko usai gozozko iluna bartxo batian, Donostiatik urruti gabe Uriuntako partian, baserritikan onantz datorren bidetxigor politian, sagarra gaztain aritze lorri urrizta lore tartian, azpikaldian errekatxoa marmariaz ostopian, eguzkiaren azken dizdizak arunzko mendi tentian, kukuta beste txorien kantak baso guztiak betian.
kabi batian lau txorikume txilartarteko otian. Gauz haue denai begiratuaz, hemen gure lur maitian, nentorren eta alako batez, jiratxo bat ematian, aitonatxo bat aurkitu nuen, eserleku arlotian, berekin zeukan penaren kargak, lurrera ia botian. Garaita leku pozgarri hartan, gizon hura ikustian, alaitasunez inguratua, ainegoera tristian, bere ganatu nintzaion zerbait, hitz egiteko ustian. Arnas lodi bat irten zitzaion, petxu estutik jasua, talen biziko hau esan zuen. Nere euskera gaixua. Esan honetan ezaguturik aitonak zedukan mina, erantzunion, jauna, euskara ez dago hain aldegina. Oraindik ere lur maite hontan, bada zeinek hitz egina, baina nere iz motxak etziran, bera lasaitzeko dina. Ta zion, Ondo ikusitzen dut, datorkigun erasua. Ez da biziko, laizter hilko da, gure euskera gaixua. jauna, ez bediola tristetu, ez dago euskera juna. Ez du nabaitzen inguru hontan, daguan alaitasuna. Ez du ikusten ez dala gaitza, baizik dena osasuna. Euskal Herriko txorien kantak, ez dago pozez entzuna. Bai, lehen bezala saiatzen dira kukua eta xosua. Hoiek hor daude, baina galdu da gure euskera gaixua. Jauna, alaitzen hasi gintezke euskera maite degunak. Badatoz ustez ia betiko galdutzat zeuden egunak. Lehen aintzakotzat hartzen ez zuten damatxo txapeladunak, gaur erantzuten dute bihotzez guk erade euskaldunak. Baina hainbeste jartzen diote traba edo arazua, nola nahi dezu indartutzia gure euskera gaixua. Hau mintzatzian arkitu zuen nonbait ainestu barrena, non altxarikan elxerlekutik altzezaken azkarrena, esan ziran. Ai, denak nahi dute legezarrak dakarrena, eta ez dute ezagututzen hizkuntza dala aurrena. Miru gaiztuak menderatutzen duten bezala usua, etzazutela hiltzera utzi gure euskera gaixua. Eskuarekin agur eginaz, harturik makilatxua, etxe aldera abiatu zen, hain euskaldun doatsua. Geldi-geldika jarraitu nion, neurtuaz bere pausua, hilobetara bihurtu zedin, atxona giza gaixua. Otaino politikoki liberala zen, baina hala izan arren, Euskal Herriaren batasunaren kontzientzia argia zeukan, eta zazpiak bat aldarrikatzen zuen. Batasunaren oinarri nagusi hori ordea, bolada batean, politikoa baino gehiago, kulturala zen haren gogoan, euskara funtsean. Zazpia izparen gaidan oiala, ebakirikan erditik, alde batera hiru soineko, utzirikan lau bestetik. Goraiziakin bereziarren, bakoitza bere aldetik, ezagutzen da jantzi dirala, zazpiak oial batetik. Oialtzat hartu zagun euskera, goraizitzat bidasoa, ibai koskor bat besterik ez da, utsa balitz itxasoa. Elkarren hurbil daude zazpiak, muga deitzen da pausoa. Zergatik izan bihar ez dugu, famili bakar osoa. Bere bizitza aurrera zigoala,
batasun kulturaletik Euskal Herriaren batasun politikora evoluzionatu zuen. Sabino Aranari berso sorta sutsu eta guztiz aldeko bat eskaintzeraino. Ideologian ez ezik, hizkuntzan ere Sabindar eredurantz jo zuen, neologismo garbizale ugariz. Sabinoren sortatik entzungo dituzuen bi bertsoetan esaterako, dierri nazioa da, dierritasuna nazionalismoa edo abertzaletasuna. Ondokidatu, sortu edo fundatu, eta azalkai lema. Bera izan zan Sabina handia ondokidatu ziguna. Gaur euskaldunok hainbeste maite degun dierritasuna. Jesusen gizan edan zituen ospina eta behazuna. Gaur ez dakit non egongo ginean, euki balu osasuna. Jangoikua talagi zarrazan bere azalkai jakina, eta gazterik hil zuen penak, o euskaldunak zer mina. Jaso dezagun bere bandera egin zagun alegina. Ez dakiten nahi erakutsiaz maixu zanaren dotrina. Ideologia liberalean hazi eta ezitako gizon batengan, ez dago dudarik berso horiek abertzaletasunaren aldeko aitormen publiko bat direla. Bide berdintzutik, maixuari izeneko sortan, Miguel de Unamunoren joera eta ideiei erasotzen die. Ezin zuen jasan euskararen ahultasunaz edo gabeziez burla zitezen, eta gutxiago jasaten zuen, batek bere jatorria arbuiatzea Unamunok egin zuela iruditu zitzaion bezala. Esaera zarra da inoiz jakintsuak, egin ohi dituztela txit gauza txatxuak, zailak dira bildutzen onra eta protxuak, nola ez du pentsatu hau gure maixuak. Guk nahi diogulako euskerari fidel, ipintzen aldiguzu bekozkuan goibel, asko dakizularik gaizki zaude Miguel. Ezin bihurtu leike amorrairik igel. Bilbaotik irten da Salamankaraino, noraino joan zerade zu Miguel noraino, gu etorriagatik beste munduraino, uste det alderago gaudela zu baino. Azpeitiko premioa zela eta Udarregi eta Pello Errotan bertsolari ospetsuak azarre handiko bertso sorten trukean zebiltzen. Pello Mariren osaba Jose Bernardok tartean sartzea erabaki zuen, bere bi lagun haien pakeak egin nahian. Horretarako, berak argitaratzeko asmoa zeukan bertso sorta bat, ilobari bidali zion, honen iritzia eskatuz. Pello Marigandik honako erantzuna jaso zuen. Egondu naiz bedorren, bertsuei begira, ta ez pentsatu nuala inbusterira. Famatu beharrikan ez dutenak dira,
nik aitortuko nion koskorrak balira, azpeitiko jira, ta haren segira, orain etorri da behar dan tokira, arrazoizko gizonak baldin badira, arrazoizko gizonak baldin badira. Otainok oso eztarri ahula zeukan. Goitizena ere katxarro esaten omen zioten. Orduan altabozik eta ez baitzen ezin izan zuen bat-batean jardun. Baditu hala ere, ala improvisatuak. Esaterako, tematzen eta zirikatzen ari zitzaion fardel bati kantatu zion hau. Iduk izan bazen du nere katarrua, etzen duen egingo olako marrua. Jakinduri gutxita hau gizon arrua, ontzia izan bazina aizer kankarrua. Beste behin, Agustin Beloki izeneko bere laguna Bilabonako kalean aurkitu zuen neska batekin pasiatzen. Andregai aldekau, galdetu zuen Otainok, Belokik baietz. Otainok, zorionak, Belokik, botaioko berso bat. Eta Otainok hauxe kantatu omen zion Agustin Belokiren neskari. Etortzen zaizunian Agustin Beloki, lehiora tirako du zerbait poliki. Honek deituko dizu biziro egoki, zuk belarriak erne orduan iduki, azkaroitik jaiki ta jantzi ederki, berak jatsi aurki, tatia iriki, hortik aurrerakua berak badaki, hortik aurrerakua berak badaki. Jeronimo Elizegi izeneko batek, bederatziko laburren sorta bat argitaratu zuen El Correo de Gipuzkoan, otainotarrak goretziz, Pelomari bera batez ere. Honek, Buenos Airesko La Baskonia aldizkarian erantzun zion berak ere bederatziko laburrean, ona sorta hartako bi bertso. Elizegi altxatzen, gaitu zutxit gora, zein ez dute gauzoiek uzten gustora. Gaur ez mereziarren, horren beste honra, irabazten lehiatu, gintezke gerora. Guk hortik kanpora, aizen bat denbora, bildu gabe inora, lagunen ondora. Posada ekartzia batek gogora, posada ekartzia batek gogora. Kizkurturi jarritzen, zaizkit atzaparrak, gogoraturik amak, dauzkan negarrak. Ez eskainitzekotan ditugun indarrak, zertarako gerade hain seme zabarrak, ondu bitez txarrak, ta gizondu aurrak, leialta azkarrak, puskatu hamarrak. Ez gera esker gabiak otainotarrak,
Ez gera esker gabiak otainotarrak. Amerikarako bigarren bidaian, Otaino Pasaiako ontzian sartzear zela, bere osaba Jose Bernardok agur bat kantatu zion esanez. Ara joatian eiten bazaizu onera etorri nahia, errekaldian han egongo da zu jaio zina den oia. Ameriketatik itzultzean, Otainok laster bisitatu zuen osaba, Zizurkilgo errekalden. Ilobak ataritik eta osabak etxebarrutik, bina bertsoko saio ospetsu hau gertatu zen. Osaba baldin ez badaduka, egiteko handien bat hor, gizon bat dago berorren galdez, ate ondoraino betor. Berorrek ondo asko badaki, agintzen dana dala zor. Bera jaiozan oiaren bila, iloba oraintxen dator. Nere iloba esaten dizut ongi etorri zerala, jaiotakoia jantziko dizut gusto handiz beriala. Erropa zuri ederrenakin parpailak darizkiola, sinistamena eman deizudan, bihotzez nahi dizudala. Esperatutzen nuen bezala, egin hau errezibitu, gizonon baten sentimentuak, zeinak berorrek baditu. Mesede asko egin izan dit, denak esango banitu, baina memori simple askotan ezin litezke kabitu. Eskerrik asko esaten dizut aitormen hori dalako, horregatikan nere etxian ezer ez zaizu faltako. Edari onak izango dira aukera berriz jateko, zure aitzekian biok ederki tripak ditugu beteko. Otainoren etxekoekiko gutun harremana, sarritan, bersotan izan zen. Familian, gutxi asko, denak ziren bersolariak, batzuk onak ziren, plazan ere bazabiltzanak. Esaterako, osaba Jose Bernardo, eta Aitona Pedro Mari, errekalde zarra. Amona Mikela ere, berak Amandre Mikela idazten zuena, bertsolari dotorea zen. Ona Amona hark ilobari Argentinara bidali zizkion bertsoetako bat. Laster hilko naizela du askok esaten, plazo fijorik ez du gauz horrek izaten. Igaz bajutxo nintzan, eskasago aurten, laster Euskal Herrira ez bazera etortzen, alkarrikusi biharko degu Josafaten. Aitona eta Iloba izeneko bertso sorta luzean, Ilobaren eskolatze erdalduna salatzen du. Horrek goibeltzen eta amorratzen du Aitona. Edukia alde batera utzita, sortaren onena, behar bada, sarrera bera da. Aitonaren Ilobaganako sentimentua dotoretasun xamurrez azaltzen da. Bigarren eta hirugarren bersoetan bezalaxe. Aiton bate... Barkatu. Errepikatu egin behar dara esan dugu lehen gaizki egiten badu, hau gaizki egin dut. Berriz hasi behar dut.
Aita batek semea zenbat maite duan, argiratzeko hitzik ote da munduan. Baina aitona on bat iloben onduan, etxean atarian oian otorduan, maitetasunak ez du izenik orduan. Jaio balitz bezala seme bat bi aldiz, aitonak ilobari hain maitasun haundiz, begiratutzen dio ta beti par irriz, pozkidaz betetzen da haren gaiztakeriz, esanaz ondo dago egin zazu berriz. Sarako Madalenaren zori tragikoari bertso sorta bat eskaini zion Otainok, neskak 17 urte besterik ez zuen. Herrian apaizik ez eta Saratik berara joan zen konfesatzera. Bueltan, 3. bersoak dioenez, Espainia eta Frantzia nola zeuden gudan edo gerran, katibaturik gelditu zuten bere lurreko sarreran. eta 2 berso hauekin amaitzen da sorta. Ibili izan baliz bezala, izpi edo zelatari. Aur maite hura gaitzik behin ere, egin gabea inori. Aurkeztu behar izan zioten pinet buruzagiari, honek berela agindu zuen, gilotina jaso bedi, eta lepoa kendu bizaio, Madalena Larralderi, Madalena Larralderi. Jesus maiteak guruz bidea, igaro zuen modura, barkazioa eta naitasuna, banatuaz ingurura. Salve Regina kantatuaz ta, begiratuaz zerura, gilotinara igota hiltzan, zoragarrizko aur ura, ta aingeruak eraman zuten, santuen bizi lekura, lara, larai, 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 santuen bizi lekura. 1783 urtean hil zuten Madalenaren heriotza horrek, hain inpresio handia egin zion Otainori, non beste sorta bat ere eskaini baitzion oraingoan 8 txikian, ona 5. Gaitzik egin gabea, zuzere bizitzan, katibatu zintuzten, lapur baten gisan, ta eguzkia laster, odeiz estalizan, oben haren testigu, ez zuen nahi izan. Eta orain eguzkia itzali dela aprobetxatuz, tarte txiki bat egingo dugu, gugur traoska bat egiteko, zuek estul batzuk egiteko nahi baduzue, minutu erdiko tartetxo bat, eten txiki bat, gehiena badu aurrera, baina dena osoan egin beharrean, hobe da horrela. Orain egin estula lasai.
egiten, Hainbesteko bildurra ematen aldi zue hemendik 100 urtera gertatuko denak. Hortxe agertuko zeate zuek eta gu ere, hortxe agertuko zeate. Zoz zeona izango da, nire semeak ez du purrustegi joan arte. Zoz zeona izango da. Hori ere. Ze txintxo da hon, ze txintxo. Bueno, horrela, jarraitu egingo dugu. Gertaera triste eta goibel horren ondoren zerbait alaiagoa dator orain. Otainok, ohiko bertsolariek baino maila jasoagoa zeukan. Euskararen sintaxian ere forma kultuak maiz eta normal zerabiltzen, eta zalea zen jokatzen errimekin eta ahapaldi mota ezberdinekin. Baite hitzekin ere, ona nahasketak izeneko konposizio luze baten laburpena. Bertan, hitz homonimoen jolas bat bezalakoa garatzen du. Lehengo egun batian, Juan eta Andres, Inguraturik beren umez eta Andres. hasi ziran izketan, Bullan eta Oska. Bazirudin norbait jan naizutela oska. Andre eta humilak gero etxera Juan. Tabakarrik gelditu Andres eta Juan. Biak mintzatzen zidan hainbesteko zuan. Jende ark nunbait txidmin izan bihar zuan. Nik hori esan arren euskaldun bikaina. Lurra maite detana agian bikaina. Gure ontasun danak dizkigute ostu. Gero sutan gaudela nola urdia oztu. Ezin gusto emanaz hainbeste erori. Guk zer egingo dugu lurpera erori. Xardina xarrak janda gainetikan ura. Nola onduko zaio kolore txar ura. Ez urretan barrena sartu zaio hotza. Gau guztian badegu ez dularen hotza. Haren kolore onak zeduzkanak igez. Egin diote noski sekulako igez. Lehen pozez mendiraino oizana atera. Gaur ozta azaltzen da etxeko atera. Honelako xelanak etorririk guri. Ia igartu gera lehen geundenak guri. Ni gauzoien gainian izketan hastian. Ari neike isildu gabe bi hastian. Orain etorri zaigu bizi modu zaila. Galdu genduelako lehen gendukan saila. Lo egiteko daukat oirik ez da aska. Hilarte bizi bihar buruari azka. Izugarrizkoa zan gizonaien mintza. Aserrez gorriturik aurpegiko mintza. Haiek esango zuten gehiago ere han bat. Baina ezin zeikian beti egon han bat. Argatik ez nioten gehiago aditu. Taneronek somatzen ez det nahi aritu. Otainoren mende urrenaren batzorde zizurkildarrak bertso paper bitxi bat aurkitu du Buenos Airesko La Baskonia aldizkarian. Orain arte bere existentziaz inor konturatu gabe zegoena. 13 estrofako sortan, otainok oti edo langozten izurria azaltzen du. Berak Martin Saltua dio. Azken bertsoko arau hitzak eskubide esan nahi du otainorentzat. Euskaldunen arauak, euskaldunen eskubideak. Neurri eta errima oso bereziak ditu. Musikariren bat animatuko balitz,
mendeurrenaren kanta doktore bat sor liteke. Neurri horretako beste doinurik ezagutzen ez dugun ezkero, ahapaldi batzuk errezitatu egingo ditugu. Galdetutzen dirazu langosta zer dan eta nik aditzera nahi dizut eman jakin dezazun, pizti edo somorro hoien izaera, baina ez dakit ongi zure galdera nola erantzun. Asian eta Afrikan indar daukala eta Europan ere agertzen dala diote, baina ez deritzat eguzkiaren azpian izan litekianik mundu guztian hemen danaina. Manaren ondorengo pizti kaltarrak eukizituan Moises eta Israeltarrak ikaratuak. Egipto eltsoz betezan Sodoma malkoz, baina hemen gehiago dirade askoz Martin saltuak. Elurra jatxitzen dan gisa berian, arbiska hoiek ezartzen dira lurrian, hain gosetuak, non bukatzen dituzten osto eta izpiak eta gero elkar jaten dute piztiak Martin saltuak. Atilaren gudari unotzar pila bezala datoz hoiek zerbaiten bila amorratuak, eta ezin sinistu leike ikusi gabe, nola egiten dira den jaun eta jabe Martin saltuak. Zaharrak etortzen dira txakotik onuntz eta jartzen dituzte hainbeste arrauz kabiratuak. Zeinak laster somorro sortzen dira den, ala ugaritzen dira lehenak hilarren Martin saltuak. Arrastaka lehenbizi gero saltari saietzen dira jaten hemengo harto lino, barkatu, errepikatu behar dut. Arrastaka lehenbizi gero saltari saietzen dira jaten hemengo gari linota hartuak. Ta eguak luzatzian harin txakora igez saiatzen dira zarren txokora Martin saltuak. Txakon hortzak zorrozten negua igaro, ta indio erauntzi bat bezala gero elkar hartuak, udaberrian datoz lurra betian, baina ez dira etortzen denentzat kaltian Martin saltuak. Gauza ugariagorik ez dala izan hoi? Bai, gehigo dira oraindik gure arrazoi oinperatuak. Esan dut konta ezinak dirala, baina ez dirade Euskaldunen arauak aina Martin saltuak. Esan dut konta ezinak dirala, baina ez dirade Euskaldunen arauak aina Martin saltuak. Orain dudan gelditzen gera, Euskaldunen eskubide gainbeste diren, ala Martin saltuak gain gutxi. Otainoren bersozko gutunetariko bat, Amerikatik Osaba Jose Bernardori izenekoa da. Osabak bersotan idatzi zion gutunari berak ere bertsoz erantzuten zio. Bertan, Otainoren alerik gogoan garrienetakoak daude. Ona Donostiari buruzko 3 eta sortaren azkena. Gu gehienian gabiltza hemen, esna ere ametxetan, beti pentsatzen berongan eta Euskal Herriko gauzetan, askok dionez bizi gerade, txit-tokia beratxetan, baina ez dago Donostiarik gure lurrian bestetan. Euskal lurreko lore baratza, zeruko intzez bustian. Bere izarta argi guztiak, itzaltzeko eguzkia. Zure berdinik inoiz ez dezun bihotzeko Donostia, nork du min gaina zugoitutzeko merezi dezun guztia. Donostiako ziudadia, irutxuloko uria, etxian zuen perlikonena, jainkoari isuria, zartzen diranen alaitzailia,
gazte guztien nobia, zerua zer dan ez dakit baina, zuzeran ere gloria. Nere osaba Jose Bernardo, iritsi naiz ontaraino, ta isiltzera nua zer esan, asko badadukat baino. Gure berriak zabaldu bitza, derizkion lekuraino, esanaz bere iloba dala, Pedro Maria Otaño. Bonifazio Latxa Boni, Bizkaiko Ubideako herriko euskaltzale kultu bat izan zen. Hau ere, Argentina hil zen 35 urterekin. Bertso jartzaile handia zen, eta sorta bat Otaño miretziari eskaini zion bere gaitza azalduz. Gaitz hori ama Euskal Herriaren urruntasuna zen, eta osagileari, Otañori, sendagaia eskatzen zion. Ona Otañoren erantzundako bi berso. Bere gaitzaren sendagai bila, nere gana dator boni, eta nik ezin ukan neioke, alde danik lagun honi. Baina oin beste zamintasun da, oinaz ezugartagoni, nola nahi dezu nik kendutzia, zu bezala banagoni. Bonitxit ondo ezagutzen dut, zuri gertatzen zaizuna, aina handia da zuk bihotzian, sentidezun naitasuna. Oroiturikan bizia eta bularra eman zizuna, baina aiboni hau ez da gaitza, hau da gure osasuna. Otañoren oroiminean eta haren bertsoetan, zuhaitzak eta natura elementu etengabeak dira. Ez tristura gabe, baina zorionez, Argentinan ere bazen nahikoa natura. Onbua izeneko zuhaitzean aurkitu zuen Euskal Herriko bere zuhaitz ahanztezinen ordezkoa, eta era hunkigarri honetan. Txabolondoko onbulaztana, maitatzen zaitut gogotik, eta bihotza erdibitzen zait, joatian zure ondotik. Nere burura ekartzen dezun, oroimen gozuagatik. Zure itxura nahi dut ikusi, ez dizut eskatzen frutik. Ni hemen bizi naizen artean, arren egon zaitezutik. Nere lagunik maitatuena, onbulaztana zuzera, argatik nator zure kolkora, ni malkuak isurtzera, iduriturik naramazula, atariko intxaurpera,
beti izango zaitut goguan, baina joan naidet ostera. Euskal Lurreko zuaizpe hartan, nere ezurrak ustera. Amets hori ez zuen bete ahal izan. Baina gure inguruko txoririk txikienari, txepetxari, bertso ezin dotoreagoak jartzeko okazioa izan zuen. Ez dago dudarik, txepetxa, Otainorentzat Euskal Herriaren alegoria bat ere bazela. Geure txiki izateaz maiz kexatu izan bagara ere, oraingoan goza ezazue txikitasunaren graziak eta trebeziak entzunez. Euskal Lurreko txorietan dan, txikitsuena da bera, gaztain kolore bakarrekua, nahi bada ez da ederra. Begi argiak buru xampala, moko txentxia aurrera, gorputza motxa hankalaburrak, xaltokako ibilera, xalapartako egalaria, eta kantari ergela. Txotx batek aiza jasoko luke, nola karga gutxi duan, baina gustatzen zaio jartzia, adar sendosia guan. Amilduarren ez leike galdu, dakielako eguan, baina arkitzen baldin bada ere, burnizko aldamiluan. 3-4 aldiz xampatutzen du, seguru ote daguan. Ta edo zeinek esan lezake, berari begiratzian, arretarikan ez da dukala, egin leioken gaitzian. Ez idurian arkkabiari, beste zulua atzian, egiten dio handik joateko, aurrekua tapatzian. Erakutsiaz pentsazagula, nola atera sartzian. Erakutsiaz pentsazagula, nola atera sartzian. Txepetxaren azken puntu hori parafraseatuz, esan genezake... Erakutsiaz pentsazagula, nola bukatu hastian. Gu nola bukatu pentsatuta hasi gara noski. Amerikatik Osaba Jose Bernardori izeneko gutunetik beste 2 bertso aterako ditugu bukaeratzat, Otainoren estilo paregabea azaltzen dutenak. Lehenago hainbat aintzat hartzenez, ginu zen gauza guziak, hainbesteraino edertzen ditu, orain ezin ikusiak. Euskal Herriko mendita zelai, ibai arkaizta sasiak, behin ere ezin aztu litzake, haien artian aziak. Buka dezagun ekitaldia, bere izenburua Otaino atzerriko oroimina, erari gorenean adierazten duen bertso batekin. Argentinatik Euskal Herrian nola ikusten duen azalduz, saio honen amaieratzat entzungo duzuen bertso hau, bertsolaritzak sortu duen alerik unkigarrienetakoa da. Eta horixe izango da gure amaitzeko era ere. Zuek lasai egin ditugun okertxuak, makina hoiek,
errez konponduko dituzte. Eta hain ondo egin ez ditugunak ere, hobetuko ditugu. Beraz, etorri zareten guztiok eskertzeko bertso hauxe da egokiena. Eskertzeko eta zuen harrera beroa nola ez estimatzeko zinez eta bihotzez. Urruti zauden eta zaila da, nizu gana iristia, honen beste nahi dizun batentzat, zerbizi modu tristia. Alaipide bat bakarra daukat, ametsetan sinistia, zu ikusteko noiz nahi asko det, nere begiak istia. Alaipide bat bakarra daukat, ametsetan sinistia, zu ikusteko noiz nahi asko det, nere begiak istia. Eta zuek ikusteko begiak ireki egin beharko ditugu. Baina ikusiko zaituztegu begiak itxita ere. Eskerrik asko eta batez ere Zizurkilgo herriari eman digun aukera ohore handi honegatik eta batez ere Pelomeri Otañok utzi digun ondare eta altxor ederrari. Txaloa zueri, txaloa Zizurkili, Errekalde Zaharrari, Kariabeko Bentari, Donostiari ere eman beharko dizkiogu bat, Donostiako bertso dotoriak ere kantatu dituguta, eta zuri Otaño, zuri. Agur!